Nola, noiz. Berritu nahi duzu eta ez dakizu nondik hasi. Berrikuntza foroak. Esperientziak eta ohitura onak partekatzeko topaketak. Ez du axola sektoreak, zuretzako berariazko foro bat dago. Handia, ertaina, txikia bazara. Zein lurralde edo eskualdetako azaren. Euskal Autonomia Erkidego osotik banatutako agente sare batek jakinaren gainean mantenduko zaitu. Profesional talde batek foroa dinamizatuko du eta berritzen has daitezen behar dituzun gakoak emango dizkizu. Guztiok, guztion artean, berrikuntza foroa arrakastatsua izatea lortuko dugu. Jadanik parte hartu dutenek esaten dute. Foro batean, enpresek zehatz-mehatz jakin dezakete zeintzuk diren instituzioek eskaintzen dituzten laguntzak modu sistematikoan berritzeko. Debate bat sortzen da, eta bertan, partaide bakoitzak bere esperientzia kontatzen du, bere arrakastak, porrotak, eta foro aberasgarri bat da. Sare baten eta enpresa eta giza mugimendu oso baten partaide izatearen sentsazioa da. Nire enpresari zehazki berrikuntza aldaketa hauek guztiak abiarazten eta burutzen lagundu aldion metodologia ezagutu nahi nuen. Gure ideia propioak Jaurlaritzak eskuratzen dizkigun ideia hauekin egiaztatu nahi genituen. Nik uste dut, foroek balore garrantzitsu bat gehitzen dutela. Berrikuntza kontzeptu zabalago bat da. Orduan, enpresa txikiaren errealitatera berrikuntza kontzeptua jaistea da. Zehaztea, errealitatera jaistea ez, eta gehien bat, askotan, eszeptikoak konbentzitzea, zeren hau guztia handiegi gelditzen zaie enpresa txiki batzuei. Apunta zaitez, berritzen hasteko gakoak emango dizkizugu eta berrikuntzaren bidearekin bat egiteko lanabesak erraztuko dizkizugu.